Gogoraratzen digu Gernika bizirik dela. Astero Nafarroan gertatutakoaren berri jakin nahi baduzu politika, ekonomia, gizartea, kultura eta kirola aintzat hartuta Nafarroako eragile eta instituzioen eskutik elkarrizketak, albisteak, erreportaiak eta analisia eskainiko dizkizuegu. Ez etzazue galdu Gaztelu Plaza ostiralero, 10:00 11 telebistan. Oh Christmas tree, oh Christmas tree. 7 urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren eiztari zaharra. Bekatuen lapurra deituko dio. Ez aidazu nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Hori bai tanto hori. Pertsonaiak, hurbildu eta ezagutu pertsonaiarik harrigarrienak. Mota guztietako pertsonaiak, jaun Andreak. Benetakoak, hiri honetan harrapaturikoak. Utzi dazu pakea! Danborrotzek San Prudentzio jaiei hasiera eman zioten bart gauean. Gaueko 9:00 lehertu zen Arabarren jaia Gasteizko probintzia plazan egindako erretretarekin batera. 7 eguneko jaiegunak izango dira eta dozenaka ekitaldi antolatu dira. Arbentiako erromeriak izango du gaur erdigunea. Goizeko 11:00 abiatu da meza eta ohorezko aurreskoa izan da 12:00. Ondoren etorriko dira besteak, aurrentzako jolasak, herri kirolak, lehiaketa gastronomikoak eta 160 saltokitan erosteko aukera. Betiko moduan, musikak aparteko protagonismoa izango du San Prudentzio egunean. Berbena esaterako, berrizu taldearen eskutik egingo dute arratsaldeko 6:00 hasita. Kaixo eguerdion, apirilak 28 ditu gaur eta San Prudentzio eguna da arabar guztientzat. Pertsona ugari abiatu dira goiz-goizetik Armentiara egun handia ospatzeko. Baina jaia bart gauean hasi zen San Prudentzioren erretretaren danbor soinuekin batera. Giro alaia zen Gasteiz hirian eta kaleak jendez lepo zeuden. Gau luzearen ondoren eguna 8:00 abiatu da. Arabako Foru Aldundiaren txistulari eta trompeta joleen bandaren eskutik. Bart gauean Algara dantza taldearen ikuskizunak eta Kainakai abeslari gasteiztarraren kontzertuak ere haien lekoa izan zuten Arabarren jai handiei hasiera emateko. Lan osasunaren nazioarteko egunean Garbine Aranburu labeko koordinatzaile orokorra trafikoko eta laneko istripuetako hildakoei buruz mintzatu da Naiz irratian. Haren esanetan, aberastasunaren pilaketak eragiten ditu heriotzak zein gaixotasunak. Hori dela eta horiek ekidin daitezela aldarrikatu du labek.
Inkestak beti begiratzen ditugu interesa handiz, baina eta horrek tendentziak markatzen ditu eta noski horrekin batera ikusten deguna da zein den Gipuzkoarren borondatea kasu honetan. Alegileguko horren inguruan ere irakurketa bat egiten dugu jakiteko zein izan daiteken Gipuzkoarren nahia. Behin hori esan da, maiatzak 28an hauteskundeak izango ditugu, ariketa demokratikoa izango da, sekulako interesa dago honen inguruan, neuk ere badut noski, baina horretarako prest gaude alderdi bezala eta hautagai bezala neu ere. Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuek 3 asteko greba eguna abiatu zuten apirilaren 26an. Beste behin ere homologazioaren defentsan grebara jo dute langileek LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deituta. 5 urte daramatzate lan ituna negoziatu nahian. Hala ere, negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. UEMA udalerri Euskaldunen mankomitateak 7. inkesta soziolinguistikoko datuak aztertu ditu. UEMak bere kezka agertu du, izan ere eremu euskaldunetara begira, bereziki euskararen arnasgune diren horietara, gainbera zentzuak ageri dira hainbat datutan. Eguneko titularrak aipatuta, maiatzak lehenari begira jarriko gara. Frantziako intersindikalak maiatzaren lehenean protesta bateratua eta herrikoia antolatu du, baina Euskal Herria LAB kanpoan utzi du. Hala, sindikatu abertzaleak jasaten duen bazterkeria salatu badu ere, langileen batasunaren alde LABek eskua luzatu dio intersindikalari. Frantziako intersindikalak maiatzaren lehenean protesta bateratua eta herrikoia antolatu du, baina Euskal Herrian LAB kanpo utzi du. Hala, sindikatu abertzaleak jasaten duen bazterketa salatu badu ere, langileen batasunaren alde LABek eskua luzatu dio intersindikalari. Pentsio erreformaren testuinguruan helduko da langileen nazioarteko eguna. Baionan protesta egingo dute intersindikalak eta LABek, izan ere Lapurdiko hiriburuko manifestazioak LAB deitzaileen artean izatea ukatu du intersindikalak. Horrela, Ipar Euskal Herrian, LABek diskriminazio sindikala pairatzen duela deitoratu du sindikatu abertzaleak. Intersindikaletik kanpo azken hilabetetan, hainbat manifestazioetan, mehatzuak eta erasoak ere izan direla salatu du. Izan ere, Euskal Sindikatoren arabera, pentsio erreformak sortu duen urgentziazko egoerak batasuna exigitzen du. Edo nolare, reformaren kontrako protestek jarraitzen dute, bada intersindikalak Hendaiatik Baionarako 49,3 kilometroko maratoia antolatu du. Pentsio erreformaren kontrako borrokaren jarraipen gisa. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, behar ginen bizikalitatea okertzen ari den bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela salatu dute sindikatuek. Eta testuinguru horretan, langileen nazioarteko egunean,
kalera ateratzeko deia egin dute sindikatuek greba eta borrokaren alde aldarrikatzeko. Maiatzaren lehena, langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari dela salatu dute sindikatuek. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Gora egin du gainera egoera zaurgarrian eta pobrezian dauden herritarren kopuruak. Eta bien bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen ditu. Langileak desjabetzen diren heinean, enpresen irabaziak, banketzenak, zaintzarekin negozio egiten duten enpresenak, edo likagai banaketa kate handienak gora doazela ohartarazi dute. Gure gobernuen inakzioa eta bestetik blokeo patronala. Patronalak oztopatzen ditu gaur hitzarmenen negoziazioa. Era berean, M-bata soldaten eta pentsionaldeko defentsan murgilduta dator. Eta testuinguru horretan soldatak igotzeko, prezioak jaisteko eta aberastasuna banatzeko neurriak lortzeko antolakuntza, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu dute sindikatuek. Zere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Ez dagoela eraldaketarik patronala eta instituzioak horretara behartu gabe. Ez dagoela eraldaketarik konfrontaziorik gabe, aktibazio sozialik gabe. Euskal sindikatuek bakoitzak beraletik deitu dituzte langileen nazioarteko eguneko protestak. Elak borrokan irabazteko lopean mobilizazioak egingo ditu Iruñan eta Bilbon. Labek berriz 8 protesta antolatu ditu. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Duteran. Egiteko beste modu bat lopean. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek baina manifestazio bateratuak iragarri dituzte. Eta soldatak igo, presioak jaitsi irabaziak banatu goiburupean kaleraterako dira Iruña, Bilbo, Donosti eta Gasteizen. Bestalde, Zeretek arrazoi ugari ditugu lelopean protestak antolatu ditu Bilbo, Barakaldo, Donostia, Iruña eta Gasteizen. Bada maiatzaren lehenean, kaleak betetzeko deia egin dute aldaketa baten behar aldarrikatzeko eta egoeren erantzule diren patronal eta gobernuei seinalatzeko. Inplika hezkuntza zentroak 97 langile kaleratu nahi ditu Bilbon. 190 emakumeak dira eta langile batzordeko 7 kide daude tartean. Enpresak, antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatu ditu lan erregulazioa egiteko. Langileek ordea gezurra dela diote. Hori dela eta elak deituta greba mugagabean daude langileak erregulazioa bidegabea dela salatzeko. 97 langile kaleratu ditu Inplika hezkuntza formakuntza zentroak Bilbon. Orain, kaleratzeak hasi ziren aste artean, Bilboko zentroetan orain 97 kaleratzeak egon dira eta atzo hasi ziren beste zentroetan. Donostiko zentroan, Iruñan eta Valentzian ere. Erregulazio espedientea ezarritu enpresak, antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatuta. Baina erabakia, bidegabea eta arrazoigabea dela iritzita greba mugabean daude Inplikako langileak. Negoziazio prozesuan ez digute justifikatu. Guk pentsatzen duguna izan dela enpresa erabaki bat, kosteak merkeatzeko bakarrik. Kosteak arroizteko, eta beraien ganantziak handioagoak izateko. Bilboko kaleratuen artean 7 batzordeko kideak dira. Aste on gainera Iruñan lan egiten zuten langileak kaleratu dituzte. Zentroa itxi dute alegia. Esan digute izango direla 150. Baina ez dakigu, eman diguten lista ez dago definitua, ez dauka izen abizenak, bakarrik postuak. Martxoaren 16an abiatu zuten Bizkaiko Hiriburuko zentroko langileek greba mugagabea. Zehazki erregulazio espedientaren negoziazioa bukatu zenean. Hegoaldeko bulegorik handiena Bilbon dago, baina Espainiako hainbat probintzitan ere egoitzak daude. Negoziazioa estatu mailan egin dute. Euskal sindikatuak batzordeko gehiengoa du eta ez du erregulazioa sinatu. Gainera Inplikak espedientea bertan bera utzi ezean auzitegira joko duelak, hori bai, epaiketa Madrilen izango da. Negoziazioa amaitu zen apirileko 14an, enpresa horrela erabaki zuen eta epaitegira joango gara. Espedientea ez badute erretiratzen, guk greba ez dugu kenduko.
Espainiako barne produktu gordina 0,5 hazi da lehenengo hiruhilekoan kontsumoak eta gastu publikoak behera egin arren. Bestetik, KPIa 4,1eraino igo da apirilean eta azpiko inflazioa 6,6ra jaitsi da. Baina aipatzekoa da, Hego Euskal Herriko herritaren 15,1 pobrezia edo bazterkeria arriskuan daudela. Hegoaldeko 10 herritarretik batek ezin izan zuen etxea berotu 2022an. Horrez gain, Hego Euskal Herriak 11.000 lanpostu galdu ditu aurtengo lehen hiruhilekoan. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari da eta bitartean enpresen irabaziak gorantz doaz, BBVA, Kutxabank, Tecnalia eta Iberdrolarenak kasu. Hego Euskal Herriko herritarren 15,1 pobrezia edo bazterketa arriskuan daude. Halaber, hegoaldeko 10 herritaretik batek ezin izan zuen etxea berotu 2022an. Eta Euriborrak etenik gabe igotzen jarraitzen du. Hilean, 3.600 euro garestitu da batez besteko hipoteka. KPIa ere igo da eta azken hilabetean apur bat moteldu den arren elikagaiek goien jarraitzen dute. 16,5 garestitu dira urtebetean. Horrez gain, okertu dira lan merkatuaren zenbakiak. Hego Euskal Herriak 11.000 lanpostu galdu ditu aurtengo lehen hiruhilekoan. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari da eta bitartean enpresen irabaziak gora doaz. BBVA, Kutxabank, Tecnalia eta Iberdrola kasu. BBVak 1.846 milioi euroko irabazi garbia lortu du urterreletik martzora, iazko epe berean baino 139,4 gehiago. Bankuei ezarritako zerga berria tarteko 225 milioi euro ordaindu baditu ere, diru sarrerak igo ditu eta horrek ahalbidetu du etekina handitzea. Kutxabank taldearen mozkinak ere handitu dira, 330,5 milioi euroko etekin garbia izan zuen 2022an. Enpresa energetikoek ere zerga berria ordaindu behar izan dute. Hala ere horrek ez die euren irabaziei muzin egin. Izan ere Iberdrolak urtarriletik martzora bitartean 1.495 milioi euroko mozkin garbiak izan ditu. Iazko epe berean baino 140 gehiago. Eta datu horiek agerian uzten dute krisi sozial, ekonomiko, energetiko eta klimatiko betean herritarrak desjabetzen diren bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela. Zubietako erraustegiak 10 egun daramatza hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe. Gutxienez 10 egun daramatza hondakinen goguneak ikusi baitaiteke Zubietako erraustegiak ez duela ez elektrizitaterik, ez emisiorik sortzen eta gura SOS-en ustez horrek erakusten du matxura bat izan duela eta erabili ezinda geratu dela. Gainera, Ekopelek argitaratu du ez dela balorizazio energetikoko instalazio gisa sailkatu. Joan den apirilaren 17tik behintzat, Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Gurasos plataformaren arabera, matxura baten ondorioz geldirik dagoela esan nahi du horrek. Halaxe iragarri du naiz hedabideak. Gutxienez 10 egun daramatza horrela. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu. Baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 orduro ezabatzen da eta aurreko datarekin ordezten da. Baina duela 10 egun baino gehiagotik balorizazio energetikoa 0 da eta ez da emisiorik sortzen. Adibidez, ostiral honetan aurreko eguneko apirilaren 27ko datuak eskaintzen dira, eta 324,74 tona hondakin pretratatu dira, baina elektrizitaterik eta emisiorik sortu gabe. Gurasosak bildutako datuen arabera, Zubietako erraustegaren geldialdi horren arrazoia da ez duela funtzionatzen elektrizitate sorkuntzak. 2018an eraiki eta 2020ko udan instalatutako Siemens turbogeneradore batez arduratzen den elektrizitate sorkuntzak. Horrek esan nahi du zaborra Zubietako instalazioetan pilatzen ari dela. Matxura konpondu ezean, zabor horrekin zer egingo den jakin gabe. Erraustegiarekin hasi zirenetik beste hainbat akats izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan 2 errausketa lineatan arazoak izan zituzten. Homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gora berekin.
Gurasosek adierazi duenez, gasak arazteko sistemak ere huts egin zuen, eta horri gehitu behartzaio gasen arazketak zeresan handia eman duela, baita ere gas kutsatzaileen ordu erdiko isurketen muga balio gainditu direlako. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitua egin delakoan. Eta azken asteotan izpidizaterari da Zubietako erraustegia. Azken albistea da 2020an eta 2022an Arkaitz errekara egin ziren isurketak batera ikertzeko agindu duela Gipuzkoako auzitegiak. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitz errekara egindako isurik kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Testuinguru honetan, larunbatean Lasarte horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11etan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzaia agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitz errekan gertatutakoa. Hondakinekin jarraituz, Uretxu Zumarragan plastiko erraustegi bat ezarri nahi dutela salatu dute. Uretxu Zumarraga bizi plataformak kezka adierazi du herriko lurretan Plastic Energy enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa duela eta. Esprilurren jabetzakoa den Uretxu Zumarragako Arcelorren lurretan hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa adierazi du Plastic Energy enpresak. Instalazio horrek valorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak erre eta beste substantzia batzuetan bihurtzen ditu. Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina, Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errosketa prozesutzat hartzen dutela pirolisia. Hori ala ez litzateke birziklatze prozesua. Egoera kezkatuta Uretxu Zumarraga bizi plataformak salatu du Arcelorren egin nahi dutenari errosketa ez den beste modu batera deitzea herritarrak engainatzen saiatzea dela. Pirolisia zertan datzan aztertuz gero, gai kimikoak beroaren bidez deskonposatzen dituen teknika bada, eta gasak erretzeko eta hozteko prozesuetan substantzia kimiko ugari sortzen dira, prozesu kutsagarria izanik, osasunarentzat baita ingurunearentzat ere. Bada Plastic Energy enpresak urtean 30.000 tona plastiko baino gehiago pirolizatu nahi ditu Uretxu Zumarragan. Testuinguru horretan Uretxu Zumarraga bizi plataformak enpresak Andaluzian dituen proiektuen datuak ikuskatu ditu, eta instalazioak diosina edo furanoak bezalako substantziak kutsatzaileak isurtzen dituela ondorioztatu dute. Hori jakinda are larriagoa ikusten dute pirolisi bidezko instalazio hau Arcelorreko lurretan kokatu nahi izana, Uretxu eta Zumarraga herrien erdian. Plataformak salatu du inguru gauzetako bizilagunei plastiko erretzen duen eta osasunerako kaltegarria den erraustegi bat jarri nahi dietela metro gutxira, eta biztanle kontzentrazio handiko lekuetatik hurbil jartzea arduragabekeria galanta dela iruditzen zaie osasun publikoaren ikuspegitik. Horren aurrean maiatzaren 3an arratsaldeko 7etan Zumarragako kulturretxean egingo den informazio bilerara joateko deia egin diete herritarrei, informatu eta hemendik aurrerakoak adosteko.
Interpretazio eszenikoaren sektorerako lehen hitzarmena sinatu da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. 2 urteko indarra izango duen hitzarmen honek soldata igoerak suposatuko ditu KPI-aren igoeraz aurre eginez. Estatu mailan aurrera eramaten den lehen akordioa da hau. Lehortea oso gogor jotzen ari da batez ere Nafarroan eta Araban. Azken 6 hilabeteetan batazbestekoa baino 140 euri gutxiago egin du eta laborarien kezka handitzen ari da udari begira. Datozen egunetan euri gehiago egiten ez badu, Iruñerriko zereal uztak kolokan geratuko dira eta herriberako batzuk galdutzat eman dituzte dagoeneko. Gobernuak nekazariei gomendatu die artoa ekilorearekin ordezkatzeko. Euskal Herrian une honetan hainbat klima ditugu, ezin da esan Lehortea dagoenik Gipuzkoan eta Bizkaian. Igeldoko meteorologia behatokiak bere batez besteko historikoa baino euri gehiago jaso du. Egoera ordea erabat aldatzen da barnealdeko lurraldeetan, Araban eta Nafarroan. Lehortea oso gogor jotzen ari da, azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du eta laborarien kezka handitzen ari da udari begira. Hori ala maiatzaren 4an Lehortearen maila bilduko da Nafarroan. Ingurumen sailak balorazioa egingo duela aurreikusten da eta agian neurriren bat iragarriko du. Testu inguru honetan 2 laborantza mota izango ditugu hizpide. Ureztatu gabe euriaz baliatzen diren nekazariak eta urtegiak baliatuz ureztatzen dutenak. Lehenengo kasuan euri gutxi egin duenez zenbait sorotako uztak galdutzat eman dituzte. Garai honetan, neguen landatutako zereala jasotzen dituzte, garagarra, garia edota oloa adibidez. Baina landare horiek hazteko ura beharrezkoa da eta orain neuririk ez badu egiten ez da alerik egingo. Une honetan ur eskasia medio landarak indargabe daude. Euren baratzak ureztatzen dituztenen kasuan urtegien arabera moldatu behar izaten dute. Urtegiak baina ohi baino ustuago daude. Nafarroan ur kopurua batez besteko baino 120 baxuagoa da. Aiotz urtegiaren kopuru baxua da esanguratsuena, izan ere betetzen maila ez da urtegi erdira iristen. Ildo horretan ureztatzen duten laborarien egoera zailtzen ari da. Bereziki kezkatuta daude Bardeako eta Herriberako lurretan. Aurre ikusten dute ur murrizketak egongo direla eta horrek bat egingo duela artoa landatzeko garaiarekin, apirila maieran edota maiatzean. Kontua da artoak ura behar duela eta laborariek duda dute erein ala ez. Egoera horren aurrean artoaren ordez ekilorea landatzea proposatu du Inti nekazaritza elikagaien teknologia eta azpiegituren Nafarroako institutuak. Ekiloreak artoak baino ur gutxiago behar baitu. Eta Nafarroaren eguna ospatuko da igandean Baigorrin. Euskal kultura eta euskarara biziaraztea ez ezik, base Nafarroako aral ezberdinekin eta oro har Euskal Herriarekin harremanak sendotzea xede izanik egingo da festa handi hau.
Eta kultura arloan Rifeko gerra dugu izpide, izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berriotxoa Urretxuarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak. Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pagoeta gune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diote adiderazi ez dala joan bihar igesi amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok hemen Urretxuko batek orain dela 100 urte atera zituen argazkia baizik eta estatu mailan ez da beste argazki sortarik soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira eta gogoratu dezagun 7 urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden amar lagunen peskizan etxera bueltatu naiz eroi baten gizan lagun denek ez dute zorte bera izan. Kultura murgilduz gaurtik Mapka basoaren zaindaria filma zinema aretoetan ikusgai izango da. Mapka baso sorginduaren zaindariak basoa edozein eraso edo bidegabekeriatik babestea du helburu nagusi, baita gizakien erasoetatik ere. Orduan, Lukas ezagutzen du, mendietan galdutako musikaren maitale gaztea. Zer gertatuko da bien artean, Mapkak basoa salbatzea lortuko du, ikusi gaur zinemetan. Mapka basoaren zaindaria filma apirilaren 28 zinemaretoetan izango da. Mil esker. Mapkak basoko arimak maitasunaren eta zaindari betebarraren arteko autoezinezkoari aurre egin beharko dio gizaki batez maitemintzen denean. Goimendi beltzetatik haratago izaki fantastikoz betetako erresuma bat zabaltzen da. Mapka baso sorgindu honen zaindariak basoa dozein eraso edo bidegabekeriatik babestea du helburu nagusi, baita gizakien erasoetatik ere. Ilunaren bestaldean dagoen basoan. Orduan Lukas ezagutzen du, mendietan galdutako musikaren maitale gaztea, eta maitemindu egiten dira. Ara guztien kontra, Mapka eta Lukas maitasun istorio batean murgildu dira, erreinuan izango dituzten ondorioa kontuan hartu gabe. Zuk uste Mapkak basoa salbatu ahal izango duela? Ikusi zinemetan. Ziegaren bukaerara, besterik